sea por la campana. Osea, ia naiz iristen, Zer moduz, Ander? Ze bakarri gauden gaur, Ze bakarri gauden gaur, Gaur gaude, baino ze ondo ere. Ze ondo gauden bakarrik ere errasti. Oso ondo. Aizu zer moduz? Bai. Bikote telebisiboa. Bikote, bai. Martes y 13 bezala. Oiek oso zuten, por cierto. Bai? Edo Cruz y Raya. Ere. Bueno, Cruz y Rayako batek bukatu zuen gaizki, nik uste bukatu gaizki, bastante gaizki. Profesionalki, esango nuke baiet. Por cierto, ni nintzen Cruz y Rayako megafana. Ez dakit hemen Bai, txatean daudenak. Eske, neri nahiko gazte harrapatu ninduen saio horrek, orduan, klaro. Jo, baino, asko iraunduzun, Cruz y Rayak. Irauntzuen, baino... Joder, baino, zuk nik baino zenbat urte gehiago dauzkazu. Ni naiz 80-rekoa, zu, 80... Lau. Claro. Azkenean badago despertasuna. Behiratuko dugu zortetan bukatu zen... Cruz y Raya, bai, Cruz y Raya, euskeraz? Euskeraz, Cruz y Raya, marra eta gurutzea. Jartzen duzu, Cruz y Raya eta ateratzen da Jose Motaren Wikipedia. Osea, imaginatu. Claro. Hasi zen 87. urtean, ostras, eta bukatu zen 2007an. Claro, nik 13 urte neuzkan. Ja. Nerietzian... 2007an bukatu zen? Bai. Jose Mota zen bat eta bestea, norbaitek baldaki. Ja. Juan Muñoz. Ez dakit, begira, klikatuko dut bere gainean, aber bizi den, edo ez, edo... Juan Muñoz, bai. Bizi da, Joder, baino gaina, esan dut gaizki bukatu zula, ze pollo batzu montatu ditu gerora... Bai? Ba, ezakizu, ez zu hori jarraitu? Ez? Ze pollo? Osa, ze zentzutan edo? Ba, tipoak elkarrizketa batean, jarrizun Jose Mota, baino esan ez zala... miserable bat, ez daki zer, baino kristonak esaten, eta gero barkatu duzun. Osa, gero intzun recogida de cable, baino izugarria. Ze itxusia ez, hola bukatzea lankide hoi batekin, esan el publikoki, ez? Zen ez hasia de horretarako? Baina, nik uste gizon honek, arazo asko izan dituela bere, osa, Jose Motak barkatuta da nintzion, horre gertatu zen. Ze historio egongo ziren horren atzean, Guk? Pentsa. Jakin, ez dakizkigunak, Pentsa. Bueno, kaixo peña, zer modu zaudete. Gaur gure asmoa da txatari protagonismo ematea. Zoi protagonismo ematea, ze gatoz... Ze ez dugu ezer prestatu, errasti, esan zaitez zintzoa. Ez, eske gatoz de la vieja escuela eta kosta egiten zaigo batzutan. Pasaden astean bukatuko un saioa eta esan genuen, ostras. A ber, Twitchen gaudera YouTubeen. Osea... Nien horregatik, ari naiz, mandarina bat jaten. Pizka roi. Nik hemen daukat, Nik hemen daukat... Meloia, tio, eske... Betzai bat ere gustatzen euskeraz esatean meloia. Ez? Ez dakit... Nire grazia egiten dit, meloia. Ez dakit euskara zuzenean, euskara jasoa nola esaten den, baino... Bai, meloia da. Meloia? Aurre hezkuntzan, ari gara lantzen frutak eta barazkiak, por cierto, mendikan aprobetxetu nahi dut, euskal komunitatearen aurrean. Bueno, jango dugu gaur fruta. Jan behar dela fruta. Bida, izan da esan, fruta jan behar dela eta pasetu geha, 5 ikusletik 3 ikuslera. Bai. Bakizunik zer egin deten? Kendu dut ikusle kopurua. Zergatik? Ba, Ibaian oseko ondo santzulako behin, horrek distraitu egiten gaitulako. Guk egin behar dugu gure honena eman, eta berdin du. Berri txarrakek ere esaten zuen, Ez dakit zemat plazetan jote duen 5, 3, 2 pertsonen aurrean. Orduan, guk ere bai. Ze pasatzen da berri txarrakekin? Berri txarrak. Pues berri txarrakekin ze pasatzen dan? Pues ze pasatzen da berri txarrakekin? Pues dala berri txarrak dala el amado líder musikaren alorrean. Juntziren baino ez, baina bai. Baino ez. Claro. Hori da, nahi horrek sekulako amorrua ematei. Zemat ikusle dauzkagu orain? Errasti eman dezagun gure honena. Bai, 5, claro, eske orain konturatu naiz Ibai zuzenean dagoela 72.000 jarraitzailerekin.
€72.000, hoi da, Loiolan daun jende baino gehiago. Desentez gehiago. Aizu, ez dagula gure teknikaria gurtu? Ja. Gure teknikaria, gure alma materra, gure Jesusito. Julen Díaz Jarena, welcome! Iei! Zemoz? Arratxaldeon, ondo. Hau izan daiteke gaurkoan gure bilera interno bat bezala, ez gure Bai. Skype moduko bat. Ze, Asamblea claro, irekia. hori da, ze dago Puff Gitar ez dakit zertan, baino dauzka M8 Euskaldun, Euskal Herritar, Militante, esango nukenik, militante. hombre, militante, nola ez diaba izango militanteak Twitcheko kontsumitzaileak. Ze, hombre, Ojo! ojo, Hemen da, aipatu deu, Iritsi esan da, deu militante hitza, iritsi eta da. saldu dira Euskal iritsi militanteak. da. Euskal militanteak. Puff Gitar eskerrik asko beste aste betez de raidorrengatik, mila milioi esker, benetan. Arekinen esaten jo, Twitcheko ikusleak ze militanteak diren, ezta? Ze horrelako edukiak kontsumitzeko gurea zari naiz. Lantxerra, Unaxi Riosa, Aimar, Zaderdo Beltza, Zaunk, Puff Gitar, Aimar, kaixo zer modu zabete, bueno, eskerrik asko gure zuzeneko animatzeagatik. Gaurkoan Anderredo ni gaude, eneko ez da egongo, baina, bueno, arekinen... Eta, agian, errasti, Bai? hau ez dugu aipatu, baina Ah, agian urrengo astean zu bakarrik egongo zara. nahi dezu gehiateratzea? Bueno, komentatuko, nik uste hau azkenean Twitchen bada azkenean komunitate txiki bat, famili bat bezala gea, eta nik kontatu nahi dizuet gauza bat, zeren agian urrengo astean ez naiz zuekin egongo. Bueno, urrengo astean, eta urrengoan, eta ez da urrengoan. Lantxerra ez da bakarrizketa, lasai. Oain bukatuko ez. Kontua da, jarri zidatela AstraZenecako txertoa. Bo, Eta honeaino irakurri dezaket. ze pasako da? Isiltasuna. Ze pasako da zurekin? Ba ezakit. Egia esan... Daukaztu mandarina zati bat aurpegian. Hemen. Albokalteak izango dira. Bai, jarri zidaten... Fruta jatearen albokalteak. Jarri zidaten AstraZenecako txertoa eta nere lankide bati ez zioten jarri gutxigatik. Esan nahi dut, zeren, zakit ezagutuko dezuen prozesua nola izaten ari den, baina guri jarri ziguten urgentzitan, lehenengo egunetan, baina gero ja ilunben ari ziren txertaketa masiboa egiten, eta kontua da, ez dakit orain zegunetan, baina eten zan txertaketa, eta izan zan 6 terditan. Osea, egon zan, tipo bat esan ziotela, zuri ez. Jartzen diote bat eta, zuri ez. Baina zergatik, zerbaitegatik konkretuki edo... Ez, bueno, ez dakit, jakingo dezuen, AstraZenecako txertaketa bertan bera utzi dute, eta Egongo ala norbait mundu mailan ondaz enteratu ez denik. Bai, Jei diren aitona agian edo bizi bada. Baina... Egia esan, ez da egizertaz ari diren beraien gauzetaz hitz egiten hemen, etetzeko esaten dutenean. A ver, nola izango ote da momentu hori ambulategian zaudenean, eta derrepentean ez jartzeko eta dena eteteko esaten zuten. Ba hori. En plan, karo, jartzen diote bati eta zuri ja ez. Osea, a ber, eskenik ez dut lertu hori. Jarri zioten bati, normal, eta iritsi zen agindua ez jartzeko, eta ja hurrengoari ez zioten jarri. Hombre, ez da, igual egin zuten itxi zutenean txertaketa, baina nik esango nuke 6 terditan batzuei jarri zietela eta beste batzuei ez. Baneatuta jartzen du lantxerrak. Eta, mentxe, batek, nik hause mentxe utzikoet. Zer da, hau? Teon raideoa, ez da zer den teon raideoa. Herrik. A ver. Hori ikusi dezakegu, partekatuko dugu pantalla. Vale, ari naiz pixkat ikusten zer den. Elkarbanatuko dezuzuk? Edo nik. Vale. A ver. Ui, ama. Vale, elkarbanatuko de pantalla, Julen? Vale. Kaixo Julen, eske jendea sartu denean, osea, agurtu zaitugu lehenago, baina orain ere agurtuko zaitugu Kaixo Julen Díaz Jarena. Kaixo. Jarena da epaile bat, ez?
Bai, Zer modu Julen? ondo. Ni jarri dizut AstraZeneca. Ez, ni hemen... Bueno, zu mendian bizitzera. Ni ez dut behar hemen, tio. Teknikari ez diete txertoa jartzen. A ber, pubgitarren, ez dakit entzungo dan, porque nire ordenadoretik askotan ez da entzuten. A ber, audioa ditzen da? En otro lugar, ¿no? En otro lugar. ¿Dónde tuvo lugar el problema? En otro sitio. En otro sitio, eso te va a ver. Incitación al odio, pero no Ze pasada? ponía aquí pone, cago en Dios. Osea, ari da Persona. denunziatzen boxeko Twitch bat, direkto bat. Incitación al odio. Incitación al odio. Eta aukeratzen, vale. Cuéntanos más. Opcional. Información sobre el asunto. A ver. Son fascistas. Enviar informe. Venga, bloquear. Cerrar eta... Earra. Bueno, Bromatxoa dice. esan deu, Alabaziona. Euskal stream mundua, ezote den militantzia mundu bat, Euskal aurre zea hori dakan guztia bezala, eta hementxe, bueno, hemen, eredu bat, Benetan. hortxe, hau da, 21. mendeko borroka, Herriak, eske hori da herriak ez du aztuko, Osea, zuzera Twitcheko amado liderra orain, Pufgitar. Hori da, lider bat behar genuen, eta militantziai buruzai zinetela, eta arrazoia zenukan beharrezkoa zan hau, bai. Egia esa... Zeona, baizu, dedikatu gaitazke ere, bai, egunen batean, baneatzera denak horrelako, ez? Faxisten kontuak Twitchen. Agure garroitu barra dagoela, Izan daiteke, bai. Lider Lider bat behar dugula dio liderra izan nahi duenak, begira. Berri txarrak, berriro atera da. Eta nik bakarrik esan dezaket, berri txarrakekin daukadala sekulako... Esaten du, sar zaitezte nahi baduzu ezuek ere horrariko dira oraindik. Ze, ingo deu, sartuko gea? Eske ez digu denbora emango dena egiteko, porque nik daukat gauza... A ber, moztu da, errasti. Errasti junda, nik uste jarraitzen detela hemen. Vale, saiatu naiz. Vale, Utzi... moztu zaizu pixkat, Kaixo? Bai. Jode, macho. Bai, a ber. Hola. Venga. Bai. Entzuten zait ondo, ez? Ez zait mozten hori. Bai, entzuten zaizu ondo. Vale, kontua da, kendu utzi elkar honetzeari pantalla, mese? Vale, oso ondo. Hortxe, listo. Kontua da nik sortu nahi nuela Pufgitarrek bezala gaur bat tier list bat, baino ez lotu, ez dakit zergatik. Orduan egingo dugu pixkat alokutre, bale? Tier list bat sortu dut, asteko albisteak errepasatu aurretik, bale? Bueno, utiko meloia hemen. Asteko albisteak errepasatu aurretik egingo dugu tier list bat, baino alokutre. Iruitzen? Vale. Por cierto, meloia, zuek meloia esaten dezu edo euskeraz badago beste modu bat esateko meloia? Begira ze gauza interesgarrita zegoen garen hitz egiten, Zuek iritsi aurretik. Irakurri zuk txata, bale? Vale. Zer bai, gero hitz egingo dugu berri txarraki buruz, Pubitar. Dena den, claro, zuk egiten diguzu raida, eta igual, zu pixka... Itxusialitzateke, claro. Itxusialitzateke... Orain, ez dakit, intere... Bai. Bai. Kontra jarria dauzkago. Bai. Ez, berri txarrak super ondo. Berri txarrak beti dira berri. Lo más. Bueno, kontua da. Tier list bat ez dut egitea lortu, baino hemen dauzkat argazki solteak, bale? Eta eskatuko dizuet zuei chat jartzea batetik 5 bitarte. Bai. Ze probabilitate duen Anderrek AstraZenecaren txertoa jaso ondoren albo kalte hauek pairatzeko. Vale, orduan, behar dugu
zuen parte hartzea, bale, gu hemen, herritarren Eskertuko dizuet, zeren egia esaten nion errastirin, hau pixkat, a ber. A ber ze iritsi daiteken, ze, klaro. Anderri osasuna ez dio axola. Anderri axola zaiona da, zer etorri daitekeen, alde batetik, hauek, antenak. Atarako altzaizkio antenak, martzianoen antenak, estralurtarren antenak, Anderri, batetik bostera, bat da, ziur baietz eta bosta da, ia ez. Pubgitarrek jarri du lau, ez zuk esan aurretikan, igual, karo, nik ere pentsatzen nun lau zala, osea, bost zala probabilidade asko, eta vale. Lantxerrak dio bat. Edo egingo dugu alderantziz? Osea, da tier list. Esan dezu hola. Rankingan, rankingan. Vale, egingo dugu dinamiko hau, badauzkatelako batzuk. Bigarrena. Epa. A ver, ze izango da. Hasiko alda, Ander independentea.eus irakurtzen, batetik bostera. Bat izanik, gehiena, bost izanik gutxiena. Nik, bi bat emango diot honi. Ostras. Nik bi bat emango diot. Arratsaldeon Andromeda. Andromeda, ez. Irakurri eta lan egin. Wow! Buah, chaval! Gaur igual bai, Andromeda. Gustatzen zait. Hori baliteke. Txaldeon. Gustatu zait, Andromeda. Zer da hori? Ostras! Egingo alda Greta Thunbergen mugimenduko kide, Fridays for Futureko militante, Ander edo jauna. Fridays for Future, zer dira? Etorkizunaren alde dauden Fridayak. Joder, tia. Fridays for Future. Gero kontatu behar dezu, kontatu orain, ze txiste egiten nuen horrekoan gure taldean, Telegramen. Zer hartu zenun, ze krema eman zenun kiriteko... Zer iburu? Esan zenun, ari zinela trombozide ematen. Trombozide ematen ari nintzela, tromboen kontuaren gatik, bai, ez. Nik Gretarekin, eta Pubgitarrek orain komentario bat jarri dut, eta komentatuko du, baina nik Gretarekin proiektu bat, okurritu zitzaidan, ez eta egingo. Ez que segurazki idea da. Baina, imaginatu, haber iruditzen zaion txatari, hemen petit komite gaudela, Greta Thunbergen irudia, hola, besoa gora, metraieta batekin, eta gora Greta. Venga, guazen urrengora, hasiko alda la oreja de bango entzuten, Ander edo, AstraZenecaren bakunaren ostean, batek bostera. Bat, ez. Moztu egiten zait edo? Ez. Ez, la oreja de bango... La oreja de Van Gogh, mira. Osea, ez. Venga, esan ez. Ez. Ander, denok dakigu, un kafe kontsale eta bere garaiko kantuak, Amaia Monteroren garaikoak, denak ezagutzen dituzu. Ez. Egia esan, bastante atzeaka emate. Ez zera inoiz ilunben egon la oreja de Van Gogh ikusten, edo velodromoan, edo... Ez dizu nizten. Hau egiten du hemen... Publikoki. Mila aldiz lehenago jungo naiz, Jose Luis Peralesen kontzertu batea, La Oreja de Van Goghen kontzertu batea. Ez dakit orden ere. Jose Luis Perales. Vale, urrengoa. Ez dakizuen orden, jakingo ez du etxatean orden Jose Luis Perales, ez? Zuk zenbat urte dauzkazu? A ber, hogeita. Ezkutuan entzungo ditun. Hombre, baietz. Ez horrelako gauza gainen hazin dira ziurtatzen dira konprobatu. Ez da dirutruk, enuke. Aragi jale bilakatuko omen da, edo ote da barkatu, berriro ere, a ber, beren eskalagunaren presiopean, veganismoan eta antiespezismoan murgildu ostean, batetik bostera. Niko nik usten diot, lau edo bost bat. Ze oso maite minuta zaude. Orduan, ustedet AstraZenecak ere ezingo duela horrekin. A ber, apunte txiki bat ezagita aurreko asteko saio ikusi zenuten edo, baina nik ez esan, osea, ez dut konfirmatu ere egin bikotea ote dudan edo ez. Beraz... Bueno, gu konfirmatu dugu, osea que... Urrengoa.
Naiz atzean utzi eta el diario asko arpidetuko ote da. Nik hau Independentziaren nahiko- bila behin gustatu zait. Kanibal Bai, bila. Bai, Kanibal Lecter. EAJ-ko jelkide egingo alda. Bai, Sortuko utzi Bai. eta EAJ-ko Hau ja txartel... bai. Eta jarri dezu Bat, logotipo Pepsiko lana ez dezu jarri. Oaingoa Pepsiren jarri dezu. bai? Bai, Nik bai, ez ezautzen. Nere barruan dago EAJ-ko gizon. Hau ez. Hau ez. Hau, osea, hemenik bai ez ez. Osea, guztiak humoriak ere badu limite bat, ez da, Ander? Hombre, mesedez, a ver. Ez, bereziki, enaiz egingo, ez interesgarri iruditzen zaidalako, baizik eta, Zerdiari basko edo GKS? ez, GKS-erekin pasatzen zait, bueno, GKS-erekin ez, baina, bueno, ez, jarki, jalgi, gauzuzi horiek, ez detu lertzen ja. Osea, neri ja ez dit ematen, irakurtzen ditudanean, kesi burgesia, ezakizer, tal, nik pentsatzen nuen politika zerbait nekiela, eta kontratu niz ezakidela ezer, porque ez dago entenditzeik. Ez dago entenditzeik. Zeba? Testuak dira beti superluzeak. Ez GKS zulako ulertzen edo ez zaizulako gustatzen. beti dira superluzeak. Zuetera GKS-en aldekoa? Ni naiz Euskal Herriaren aldekoa, eta baina ez, keba. Ez dut ulertzen, osea, pereza ematen dit, barkatu. Igual norbait dago hemen GKS-koa. Polemikal. Ez da besterik, ez da beste konturen bat, da, ez detela, hori, besteria, oso luzeak direla, a ber. Txun. Ander, ez dugu jarriko zure urtebeteko 2 urteko irudirik, baino denbora oso gutxian jarri zera, Bai, kopa komerte con mermelada, ja. Eta Orduan nik ez dakit zertarako edo zein helbururekin, osasunagatik, ala Ala, ertzain izateko. Ez Nik ez nik ere dakit. nahi dut baserrian konkursatu, orduan. Nola da un kupo bat, ETV-ko realitytan nola da un kupo bat ertzainentzako. Bueno, Hau da- ya está. Bukatu dugu itxorakeriarekin. Oposaketetan bezala, oposaketetan beti dago kupo bat, ez? Horrela, gaitasun desberdinak hau, Ha. kupo bat. Eh, Bai, baserrikin, hombre, McMortimer, eskerrik asko. Oi, eskerrik asko, McMortimer, mila esker. Baserriak ez dugu hitz egingo, publikitar, bueno, ez dakit hasier zuri ze iruditzen zaizun, baina ez dugu hitz egingo, ze nik uste hortako ja badaudela, ateako zait, arkakuso. Hombre, neri zuek ezakit jaso zenuten, baino astero jasotzen Twitterlariek, Jesus, Egunon. igual zuri emango izu diktusa. Twitterlariek edo streamerrek, euskal streamerrek jasotzen dugun aktan, pasaden astean espezifikatzen zen. Akta bat bidaltzen da? Bai, espezifikatzen zen, gai hori ezintzen ikutu. Claro, hori da arkakusok eta nebukaik zutela oligopolioa, bien artean. Vale. Bale, baino, kasu honetan oligopolioa ez, monopolioa, aktualidadeaz, eta aste honetan zer gertatu den jakiteko eta aztertzeko guk daukagu beraz, belarri, pres! Bueno, hementxe, sartu gehan naizen ja zuzenean naizen, baina ez dut ekarri nahi gaurko naizeko portada. Kontua da, astelenean notizi bat, bueno, sekulako nola da? Arrabotxa sortu zuena. Arrabotxa. Sortu zuena. Botxa. Ez dakizu? Arrabotxa. TS esaten. Ez que hori bada Benito Lertxundi, Bernardo Atxaga eta horrelako pertsona jakintxuek TSA oso ondo oskatzen dute. Ja. Arrabotxa. Bueno, es que Bernardo Atxaga hain da perfektua. Ba bai. Norken luke nahi, Bernardo Atxaga bere behan. Bere ohean.
Bueno, esaten nuen, astelenean, zer gertatu da, Madrileko kontuarekin, Pablo Iglesiasek gobernua utzi duela, eta bar, eta naizeko reakzioan. Hortxe, bi kazetari, apustu bat egiten. Venga, jarriko deu, ez du jarriko, venga, jarriko deu, ez du jarriko. Guaze bankeko esketxa. Ez? Etxe potroik! Hori da, etxe potroik. Hori naizeko redakzioan. Etxe potroik, ez zer. Eta azkenean jarri zuten. Baina jarri zuten, eta handi gutxira kendu zuten. Baina, lagunok, eta ezagutzen ez badezue, hau oso interesgarria da, badago webgune bat, Wayback Machine, deitzen dana, eta zuk hemen sartzen dezu webgune bat, eta ematen dizu webgune horren duela egun batzuetako edo hilabete batzuetako bertsioa. Adibidez, ez dakit, Bitzai brutala hau, Brutala eta ez dakit oso... Eus. Legala izango den? Ba, osan nahet, baina nola lortzen doa inbeste informazio honek? Ba ez dakit, egia esan, egiten omen du kaptura, begira, eta gaztezuloko datuak daude, zaharrenak dira 2008. Benetan? Osa, hainz... Ostras... Archive.org esaten dute hemen, ez dakit berdina den, desberdin igual izango da, begira, hemen. Kapturak egiten dit. Bai, hori da. Honek ere berdina egiten omen du, ezta? Ander? Bai, hori da. Guau, enuen ezagutzen, Mira, mucho ruido y pocas nueces, ez dute... Gaztezulo, a ver, venga, guazen 2017, a ver. Ez dakit, ze webgune... Nik askotan ere karo, ez dira webgune osoa kapturatzen. Ja, bakarrik portada, ez? Esaten du, kontatzen du Andromedak. Nahi badezue probatzea webguneren bat esanta probatuko deu, Elegoke soberan Ander, hemendik aurrera, zuzenen erakutsi behar dituzun tresnak frogatzea, aldez aurretik. Ja, baina, bueno, haizu, hau da zuzenekoa, hau da Twitchen historia. Bueno, ez da bil orain, baina hori, nahi badezue probatzen dugu beste webguneren batekin, esaten nuen titularra, ze titular jarri zuen naizek, esateko Madrilen eontzala notizi bat oso, hola, importantia. Ba, hause. Bombazo en Madrid. Bombazo en Madrid. Pablo Iglesias competirá con Ayuso dejando la vicepresidencia. Ez dakit, Nik irakurri nun da esan nun, barkat. Mira, Andromedak esaten du alderdi politiko baten webgunea bisitatu. Sartuko gea Peperen webgunean, a ber, kaja beta. Arratxaldeon suspekain, arratxaldeon, eskerrik asko gaurken ere gurekin izateagatik. Mira. Pepe 2014eko gauzake badaude hemen. Ze ona, Beste garai bateko titularrak, Hombre, hori, nik imaginatu nituen, ez, baietz, venga, ale, yepa. Iñaki Soto jungo zen kafetxo hartzera, eta bitartean aprobetxatu zuten, ez? Seguro. Begira, hau da, redakzio hori ezagutzen dezu errasti, eta... Ostras, bira. 2000 Ze all school, Pepeko webgunea. Me encanta. De hecho, bakizun nahi zela superfan webgune zarkitu kutre kasposo hauena, ez da? Osa, begira ze estetika erabiltzen zen, Osa, da? Pepe, 1988 beldur pixka bat ematen du, ez? Zertzen, zer da lazo urdin hori? Osa, zer... Zagizu zer den lazo urdin, hori da, etaren kontrako zea bat. Bai? Bai, hori zan, el lazo azul eta hori dena. Banekin. Bai. Bueno, hementxe, esaten du Andromedak, hementxe Jose María Aznar, increíble. Eta afiliado. Esaten du suspekanik. Carga el número del PP en tu móvil. Tono politono. Rollo tono politono. Ja, baino garaian ez zegoen bertxio... Ze, kainero esaten du. Sabrosón. Salseo. Hori da, terrorismoaren biktimen lazoa, hori da, lazo urdina. Ez que garai batian, zuke errasti hori ezagutu zenun, tono eta politonoak deskargatzeko mobilean, etortzen ziren revistetan, horrelako zerrenda bat, eta manda un SMS a este...
Ni guatzen ez hortaz. Club Z. Zuek guatzen zeate? Arkakuso dator gaur ere, ordu erdenenago raida lortzeko. Errak Raida setxu. galduta, behin Arkakuso zertan nahi gehan, bidazeko nahi gehan. Pepeko webgunean, 2004. Ander zer dago armaiduan. Bai, armairua itzein Arkakuso, bukaeran irikiko dugu armairua, gaur bai. Gaur bai. Ander, Avanti Popolo, venga, aurrera. Segitzen deu, los tweets de Azpiazu cuestan 3.300 euros al mes y los de Arantza Tapia 2.000. Eta hemen, polemika... No entiendo. Pues hor nunbait, Azpiazuren eta Tapiaren perfil publikoak, pues omen daramatza enpresa batek, edo. Vale. Kostu hori... Danok ordaintzan ditugu tuitoiek? Bai noski, baina kontua da, nik hau irakurri nuen eta esan nuen, joño, baina gero irakurri nuen nola ez, aiora probatxoa, akigu hemen dela, debate guztietan, hori, debate zentzudunak, eta dana bere lekuan jartzen du, eta dana txak, eta pentsarazi zidan, ez? Azkenean igual titular honen atzean, badagoela pixka bat, rollo bat, de decir, eta bira, esango deten hau, ez da ez diazu pegatina hori jarriko gainean, honekin. Baina hori, community managerren lana ere ordaindu behar izaten dela. Ez beste kontu bada esaten zuen, diru publikoarekin egiten den hori, zer agin daukan gero, edo zer retorno daukan, baina kritikatzea, Twitter kontu batek dirua kostatzea, edo Twitter kontu baten kudeaketa dirua kostatzea, pues igual zara pixka bat agian biejunoa eta agian ezakit beste eskema. Ez, ni oso dos nago, claro, baina ezin dana da, kontu pertsonalak... pertsonalak, azkenean laneko kontuak dira, porque hor jartzen dituztenak dira beraien perfil... Ez, egin beharko luke, Arantxa Tapiak bere kontu pertsonalizan beharrean, bere departamentuak, ez? Ojo, hauen community managerrak behintzat Bizkaitarrak dira, Arabako Aldundiako turismo sare sozialak Alicanten kudeatzen dituzte. Hombre, eska Alicanten beti esan da, ez? Paiez gain ere community manager rosonak... Bai? Ez. Baina, bueno. Eta jarraituko genuke hemen, baina ez da ikusten, zeren moztuta dago, baina 0 klik ja daukat. Markatu, Baina eske, kazetari naizenetik, nik esko ez ulertzen Arkakusoren... Kante. Ez naiz ni egongo, barkatu, eske jaten nahi naiz, ematen du salban ezazu. Idealkurrizu. Arkakusok idatzi duna, esko ez ulertzen. Zer jarri du Arkakusok? Ja. Ez naiz ni egongo, rollo raidea... Ez, eske jartzen badut hemen ikusiko da. Ez daukat chat, ezin dut, resti, ezin dut. Jarraitzen dugu aurrera, ja bukatu behar detela, venga. Kultura ikusi Dardara filmaren aurrerapen bat, ez. Eta aurrera jarritzen dugu WordPress foto zearekin, WordPress foto da urteko argazki esanguratsuena edo saritzeko ekimen bat, prentsa amorrua, Benidorreko diaspora. Interes falta, amorrua ez dago horren atzean, baina eske, ari nintzen errepasatzen, eta ikusi dut hori, ez? Dardara film, eta hori da, etorri zaidana burura. Ez dut nahi, eta aurrera segitzen dugu. WordPress foto, urtea, oberen, laburbiltzen duen, argazkia aukeratzeko... Eron ezagutzen, tio. Bai, hori urtero... Pulitzerrak ere ematen dira, ez? Argazki... fotokazetaritzan ere pulitzerrak badaude, eta nik usari non ezagutzen, baina... Hau da, fotokazetaritzarena edo, ez? Da, hementxe, finalistak edo, hemen... Ditugu, banan? Bai, batzu gutxienez, nik uste, merezi du gero sartzea, gero sartu zaitezte, WordPress foto jartzen badezue, ikusiko dituzue, gainera azalduta hemen... Hori da interesgarriena. Beiruteko estandarena. Dira argazki batzuk benetan daukatenak kalitate bat eta gaina historiak kontatzen dituztenak, ez? Hau da, plaga de langostas edo esaten da, nola Afrikan, baina hau da finalistetako bat. Wow.
hemen nolabait labur biltzen dira bi kontu, ez? Batetikan gaur egun bizi dugun pandemia, ez? Maskariarengatik, baina bestetikan ere hori, hemen plaga bat eta plaga baten kontra burruka. Neri galdetzen badiate, zer den infernua, horrelako zerbait imaginatzen dut, Bai. Egia esan, bueno... Bi eulirekin ja nervioso gartzen naiz, wow. Gainera honen atzean dagoena da, hori, nola, azkenean plaga bat dela, eta gero ere kosetxak eta zeak galtzen badira, ze... Claro. Eta bertako animaliak eta bertako, ez? Hau, COVID-19 inguruan ere, Brasilen ateratakoa, besarkada bat, baino plastikoen artean, esaten du, uste dut, ez dakit bietako zein emakumek, bost hilabetetan jasotzen zuen lehenengo besarkada izan zela. Bueno, hemen behian daude kontatuta historiak eta oso ederrak dira, egia esan, oso argazki potenteak. Bueno, eta esango ez du, ze serio jarri den Ander edo, ze tono hartu duen honek. Zergatik ekarri dut hau, ze gaur ikusi dut argazki bat. Barkatu, eski oso grazioso da biltza, etxatean. Suspekainek esaten du, badijoala afaltzera, langosta dulako afaltzeko. Honein. Eta Pufgitarrek dio bombolatza eman zaiola, dokumentalari. Bai, eta hemen ez diogu emango. Zergatik aukeratu dut kontu hau, argazkien kontu hau, ze gaur ikusi dut argazki bat, eta lehen OGKS-eren atera dezu, eta oso ondo etortzen zait, argazki bat, Euskal Herri mailan hau egingo balitz, kandidatoa izango zana, berandu egitik hartu dut, eta argazki honetan, labur biltzen da, Euskal gazte mugimenduaren zatiketa eta... Euskal gazte sozialista, feminista, LGTBIQ+... Feminista, revisionista, troskista, ekologista... Muguruzers... Dana, guzti horren, sintesi bat irudi bakar batean, pintada bakar batean. Malabarista ere. Eta jarriko izuet pintada hori, Ikusi, zeren buruak eztanda egingo izue. Hortxe. Gizon, ez. Emakume, ez. Langileak lehen lerroan, ez. Langileak lehen. Ja. Ojo, Ojo. Joder, niaren itzen zakillan fijatzen. Ez da, motel. Eta zakil hori? Barkatu, gaur pixka moten nabil, baina ez dut ezer ulertzen. Emakume langileak lehen lerroan. Vale, emakumeak ez. Hor norbaitek pintatu du lehenengo. Emakume langileak lehen lerroan. Hori da pintada originala. Gero etorri da norbait spray gorri batekin. Eta borratu du emakume spray gorriarekin eta pintatu du gizon. Beraz, gizon langileak lehen lerroan. Baina gero etorri da beste norbait. Eta pintatu du berriz beltzez. Borratu du gizon eta utzi du bakarrik langileak lehen eta borratu du lerroan. Eta gero... Gondira hiru interbentzio. Hostia, baina lerroan ere tatxatuta dago, Claro. Osa, langileak lehen. Langileak lehen. Osa, izan daiteke lehengo zakilak askoz ere langileagoak zirela gaur egungoa baino? Ez dakit. Neri iruditzen zait hemen dagoela menestra bat, hemen dagoela Macedonia bat izugarria. Dala, hori, hemen dagoela pintada hauen atzean dago. GKS-ko bat, seguro. Ernaiko beste bat. Jarkiko beste bat. Eta zuzeinen alde posizionatzen zera. Eta ezagutzen... ez topatzen. Eta ezagutzen ez dugun beste eragile baten... Ni posizionatzen naiz fantasia honen alde. Fantasia ikaragarri honen alde. Hau ere bada, ez da? Adierazpen askatasuna. Bai. Bere zentzurik zabalenean. Izan daiteke. Hoxe aukeratu nahi nuen amaitzeko nire gaurko tartea. WordPress foto, Euskal Gazteria pintada honetan. Eskerrik asko Ander edo, urrengo astean gehiago izango zaitugu, ez? Hemen izango zaitugu berriro ere gurekin. Mila esker, eta aste hona izan.
Edo agian... Edo agian ez, hori da. Bueno, kontatuko diguzu. Goian, kobertura alin badago, kontatuko diguzu. Nor dagoen, bale? Antenekin. Infernuan, ala zeruan, edo... Igual urrengo konexioa zerutik egiten dut, Ai, que guai. Orain serio, Jesusekin. Imaginatzen? Jesus eta bere apostoluekin. Imaginatzen zara urrengo asterako benetan, oin serio, hiltzen naizela? Ke mal rollo? Hemen, egon ginen bromak egiten. Ostras, errazti, horrekin bizi beharko zinake, Zure bizi. ¿Cómo te quedas? Tatxateko guztike bai, Hortxe, jaja, jiji, eta hilintzan benetan. Osa, neri preokupatzen hauen ez da hori. Neri preokupatzen hauen da, enekok nahiko ordutegi raro daukala, orduan, ezakizuz pekain, puf gitar, lantxerra, nora animatzen da nerekin, urrengo estetik aurrera. Hortxe botata. Venga, Julen, sartu... Venga, urrengo astera arte! Aio, ez deu bukatu, ez? Arkakuso, claro, nahi dulako gero horrai da. Claro. A ver... Family WhatsApp... A ber, Becarios, no! Android aktualizatzen duzunean, tetanosan bakunekin sartu zizuten mikrotxipa aktibatu egiten da, eta norbait sartzen da zure Instagramen, zure izenen komentario iraingarriak egitera. Bale, kopiatu eta itxatxi hau, ze bestela WhatsAppa ordaindu beharko duzu, eta Facebookek ere zure argazkiak erabili ahalko ditu, zure baimenik gabe. Gainera adi, ze esan diate bihar burusoilak konfinatuko dituztela, eta hau egia da, ze Josuri esan dio bere osabaren lagunan koñata batek ertzaina dala. Zabaldu mezu hau WhatsAppek zensuratu aurretik. Familia WhatsAppa, spam ta zabaltzazu. Bueno, transizio eta rafaga motzak nahi badituzue, sartu anderredo.eus atarian eta bertan. Nola? Aizu anderredo zemuz daramate burusoilek asteazkeneroko konfinamendua. Ez dut ulertzen. Wow. A ber, asteazkeneroko konfinamendua burusoilek. Ez dakit nola, orain egiten dituzun zuzenekoak, beste kanal batzuetan. Egin nuen aiorarekin. Bila nahi enteratzen. Nola, introko karetan esaten du. Eska aspaldi garratu. Claro. Eske guk ez dugu entzuten. Ez ditugu entzuten, orduan. Claro, bai. Egia da, eta mutzen naiz, igual luzegia egin nuen kareta hori. Bueno, favorez. Ostras, daukagula ordura orden bakarrik. Etorreko darako... Beti da, ona entzutea Rafaela Carra. Osea, Rafaela Carrak ematen dio asteari ja, triste baldin bazaude, Rafaela Carrak, zup! Ja, bukatu zu, txorakeriak esateaz. Bai, markatu gonezakit. Vale. Barkatu ez dut abixatu, Baina horrela ondo dago, errazti, zuri etzaizu ikusten. Nei bakarrik. Bueno, ikusteko dagoena. Viralizatu da 18 milioi ikustaldirekin. Ojo. Ez amatzi, Ez emeretzi. Ez emeretzi. 18. Jak. Irakurrizuke txata, bale? Nik ez dut irakurriko eta. Vale, a ber, txat. Viralizatu da nola garbitzen duten gela bateko pareta, bai. 21 urtez bertan bizi zirenak tabakoa erretzen egon ondoren. 21 urte erretzen ez da asko. Esan nahi dut, joder. Erretzaiek bizitza osoa pasatzen dute. Eta, ez? Esan nahi dut, 70 urterekin hil bazera eta erretzaia izan bazera, pues, 65 urte pasa dituzu erretzen. Bueno, 21 urtetan bertako biztanleak ez. Bai, bertan bizi direnak edo bai. Egunon, bai. Bueno, ikusi. Astromedak dio, erretzen, 21 urte erretzen birika beltzagia. Mira. Birika beltzak, baino pareta nola. Ojo. Ala. Osa, pareta txuria zan. Eta alfombra, Baizea, venga, baina hori ez da bakarrik, hori da Sandstorm, egon da hor. Ez, hau, osea... Esateo lantxerrak, ala, venga! Bira, zen bazikin geri, ala, venga, ra! Arrainentzat, eta gainera,
hori, badakizue, bale, konbustioa izango da, errudunetako bat, baino, ez dut esango ze irrati libretan, baino ni izan naiz irrati libre batean, eta ez da Donostikoa, ez da Txantxakonen. Non, bueno, irrati libre zar bat zen. Osea, urte askotako, eintzindari izandako irrati libre batean. Bai. Eta bertan, errezitekeen, orduan asko, saioak egiten zituzten asko, erretzen zuten, saioa egiten zuten bitartean. Orduan zeuden, mikrofonoak, zurea bestelakoa, Lander deitu zaitut. Lander, gazti, gaur nago zeuden mikrofonoak horiak, eta omen zituzten mikrofonoek 50 urte, eta zen nikotina. Nikotina horia omen da, eta jendeak erretzen programak egiten zitunlako, zeuden mikro guztiak horiak, orduan nik eske sinisten dut hau ikusi duguna. Orain ikusiko dugu zerbait pixkat jarkorra, bale? Medak esaten du ere, bera dagoen irrati librean, pasaden urtera arte, barruan erretzea posible zela, karo, nola diren irrati libreak daude legislazio orokorraren kanpo, ez? Gauza bat da, osasun ministerioak erabakitzen duena, eta beste gauza bat da, asamblada horizontal horrek ez erabakitzen duen. Kari, irrati libreen gauzak. A ber, errazti, urrengoa. A ber, abixatzeko. Bai. Pixkat jarkorra iruditu daiteke jarriko duten bideoa, baino etzen ezer gertatu. Osea, medikura ere, etzun jun beharrik izan. Vale. Lorito. Hemen txek, ez da aditzen, Bueno, ez dakit igual aditzen da. Igual nik ez dut. Hemen kontatzen nahi dira gauzak, notizitan nahi dira hor Kolombiako Ferreras, zango dakizu noi? Ez duzu ikusi? Ikusi zer? Bai! Ala, berriro. Fijatu, tipo honetan. Ez da ikusten, zea? Xaguaren... Ez da xagoa ikusten. Bueno, fijatu ezkerrean dagoen tipoa, bale? Ojo, Ez que oso fuertea da, Zuzenean gainera. Mira. Pum! Tipoa baina aplastatuta geratzen da. Ez que, eizoztunet freima. Bai. Ikara, que fuerte. Begira, Begira. Hau da bere burua, Osea, hor dago bere burua. Hori da, erderaz esaten da, que echan hoy en la tele. Oye, echan la tele. Eta begira erreakziba. Bueno, ez zuten zungo, baino... Bueno. Susto, baino orain jarraitzen dute programa normaltasunez. Ez zuten zuten benetan, tio? Ez dugu entzuten. Dagoen, leche, a ber, utziko diote elkarronatzari eta ber zemogo diot. Ez que hau da, enaiz nekatu. Tio. Discord da, kakurria bat. Zen ez benik esatea. Entzuten da? Ez. Kago la puta. Igual gero zean programa bai entzuten dala. Pues es que orduan ezak nik ja zer gehiagoin, porque dauzkaten urrengo lau... Errasti berriro. Este va a ser uno de los temas que vamos a tocar. Osea, da pasaden astetika muteatuta jarri zen idalako. Bueno, orain ikusko ditugu lau bideo oso antzeko tipo berdinarenak, vale? Ez daukagolako denbora gehiagerik. Ze katastrofeak pasatzen zaizkio bere programa. Zer? Ez dezu lau bideo tipo berdinarenak, osea, gizon honenak. Ez, beste kontu batenak. Vale. Tipo bat, tipo hau, da dramerra, da, bueno, bateria jolea, ez? Eta, hasi zen, jarreko eta ordenean, viralizatu zen honekin, tipoa, igual asko ezagutzen dezute, kontua da, hasi dela egiten, film, animaziozko pelikula ezberdinen, soinu efektuak, bakarrik, bateriarekin. Eta da, espektakularra, begira, Hau da Ratatouilleen inguruan egin zuena, Ai. Venga, berriz. Eske, Instagram...
Tipoak Ratatouiren sukaldarian antzare badaka, Fijatu zaitezte. That should do it. Osa, iruditzait genialidade bat. Arratoia izango du kaskoen artean. Zatu lantxerrak. Arratoia izango du kaskoen artean. Ez zaizu gustatu? Oso polita, neri... Hau da, Chihiroren bidaia ez. Hau ze pelikula da? Da Chihiroren bidaia? Ez, igual bai. Bai, ez? A ber, jarri zuek? Bai, Chihiroren bidaia da. Bueno, begira, Ze polita. Eta gehiago ere badi. Hola egingo dira, ez? Bai, osea, ez da oso desberdina izango. Begira, Izugarria. Eski oso makina da ez esan ez. Tradizionalki horrela egiten ziren espezialistegin. Esaten du Andromeda, ez egin gaur egun igual egongo dira beste modu batzuk, edo baina izugarria. Bai, ze polita. Hau da azkenekoa, Turra, norbeite, etzen modezu. Bibiziko turra, jesu. Osa, claro, BBC neontzara Andromeda. A ber, errazti, noiz elkarrizketatuko du Andromeda? Andromeda. Nola BBC-ko turra. A ber, mesedez. Osea, hori guk jakin behar dugu BBC-n zer ikusi zerun da zer ez, Osea, Apa, suspekain. Langosta afaldu aldek. Etorri bertzera gure programara, ja. Barkatu, kendu dut. Bost minutu falta dira. Nik neukan abesti bat, errazti, ez dugu jarriko ja urrengo asterak utziko dugu. Bai, porque total, ja, guk bukatu dugu, ez? Osa, guri ja berdin pagatuko digute, gaurko gati. Bai. Eta iritsi da momentua, iritsi da Euskaldunok merezi eta nahi genuen momentua. Itxoin, suspekainen perla, Jartzeu suspekainek. BBC tabat hilda. Suspekain, daukazu, osea, nik noizbait sari bat eman behar badet, zuri emango dizut. Osea, txiste honenaren saria, suspekain, mesedez, txiste honentzat. Suspekain, plus bat. Suspekain. British Broadcasting Corporation. Joder, errazti, ze pronunciation. Mesedez, a ber. Hemen. Gaur atxaldeko saioaren, Julen, esplikatu zuk pixka bat. Julen, mesedez, zein dez? Euskan, hola, meme asko eginda eta ja indut, pues venga, kolas. Atxaldeko kolasa. Vale, azalduko ditugu, jarri gure gainen, bestela, ondo ikusteko. Hor Greta pistola batekin ikusten deu, hoi galdu badetzu da, Greta pistolarekin lantxerra da, ze esan dut, nik ideia bat izan dudala aspalditik egitea, jaietarako eta jaietan jartzeko herri desberdinetan, ez, pegatina batzuk Greta pistola batekin, eta gora Greta, ez, leloarekin. Bueno, gauza bat edo bestea, azkenean ez da atera. Gero berritxarrak, berritxarraken kontua, hementxe, hori, nire izan nintzen, berritxarrakekin, eta hortxe argazki bat. Suspekain, langosta jaten, eta hementxe gure liderra, gure amado liderra, txitxeko euskal liderra,
boxeko txaparekin. Ziona, Julen, ziona. Osea, bai, hau, esaten duz pekainek meme hauek erregistro historikoan gorde berdirela, Osea, da oso ona. Nik uste honekin txio bat egin behar degula. Aste hontako saioa, zea honetan, eta nahi badezu ulertu ikusi saioa. Eta jarri behar diogu portada hau YouTubeko gure Izugarria. Jode, Julen benetan berriro ere egin duzu. Bueno, zera, Julen makina hutsa. Makina hutsa, eta... bertxio gatzeko desiatzen. Ba, Anderredo, pasai ozu Anderri, vale, denbora libre asko daugala, eta txiokatu dezala orain berak, vale? Nik orain. Venga, tio, 3 minutu falta dira, eta arkakuslo... Bakizue nola jartzen den. Arkakuzoren kontuak. Esan nun, aiorarekin egin nuen zuzeneko bat, duela aste ja desente, eta aber zeroten nuen armairuan. Sortu da espektatiba handia. Esan nizuen, armairu horretan dagoena ez dela txorakeri bat. Ez dela hauntzaren gauerdiko ez dula. Hor da ona, benetan, impactantea, ikaragarria. Osea, bombazo en Madridez, bombazo en hemen, nere logelan. Hor dagoena. Eta gaur, ideiarik ez saioan, 3 minutu falta direnean, irikiko dut armairua. Eta ikusiko duzu ez zer dagoen armairu horretan, porque ez pentsa, jartzen zen nuten, armairu horretan gitarra bat egongo da, edo txaketa bat, edo ez dakiz zer, ez dago. Ander, hainbeste astez jaipeatzen ibili ondoren, osea, gaur bai benetan, ez da broma, gaur irikiko duzu armairua. Bai jauna. Gaur Arkakuso, eskezakin dagoen Arkakuso, porque... Zenekoa egiten. Osea... Este penutxe artean. Ba ez, eharra litzake. Iritsi da momentua. Bai. Iritsi da momentua. Bueno. Besterik, gabe, Julen, presatu duzu musikaren bat ola... Honekin, bagoaz, ez? Guk ikusiko dugu zer dagoen eta bagoaz. Bai. Ze tentsioa, Bueno, a ver, hemen dagoena, igoko deta topera, horrela, adituko duzue. Bueno, hemen ikusiko duzue, zer dagoen armairu... Nik ez dakit ezer, Osea, benetan, nik ez dakit ezer, eta Julenek ere ez. Ez dantzuten? Ez dantzuten? Zu. Ez zaizu entzuten? Ez zaizu entzuten zerbait endezu, baino... Ez zaizu entzuten. Osea, benetan, momentu epiko honetan, ez zaizu entzongo? Orain? Orain bai! Baino kamaratik, Bai, berdin dio. Buf. Hemen. The Politeia of Donosti. Itxoin, baino eske... Navarroan. Itxoin. Eske Arkakuso ez dakin ondagon. Arkakuso. A ver, Arkakuso. Osea... Zako irikiko dut. Deitzen ari natzaio. Osea, eske darama pelmada ematen ez dakitzen bat aste eta orain ez dago gurekin. Bueno, esaten nuen, Donostiako hiriaren Politeian gaude. Eta irikiko dut armairu hori. Zuzeneko egiteko prest dago, baino ezin du gure streama ikusi? Por cierto. Arkuso? Sí, Arkakusoren kanalean. Zuzenean gaude, nun zaude? Ke fuerte, harrapatu deu, Ni? Ja, baino, zergatik ez duzu gure kanala ikusten, segundutxoa gure zuzenekoa, Anderrek irekiko durako... Armairua. Osea, ari zera zuzenen ikusten gure zuzenekoa? Ari da emititzen gure zuzenekoa bera. Ari zere egiten meta zuzeneko bat? Bai. Hori oso itxusia da, porque biguerrak entzen dizkiguzu, Ja, que fuerte. Itze egingo dugu hortaz, ala, serretu gera. Agur. Venga, ba, a ver, eske Arkakuso behintzat hor dago. Hori, jazta lortu dugu. Vale. Badoa!
Zer dago? Zer dago? Bat, bi eta hiru. Ander, kendu hori, Julen, ba, Julen, ez, no, benetan kabretzen hasiko naiz. Julen, ba, Broma bat dela. ez, esan izun hori ez diteko, tio. Esan izun hori ez diteko. Ez, osea, ni naizela oin hasiko zeakin problemekin, hemen, portal, eta... Baina dela txorrada bat. Que no, a ver, raperonekin ere biraze pasadan, que no, La broma, joder, Rasti, la broma. Que yo paso. A ver, baina hau ezan pixka katxondeito. Que no, ala, osa, ni bani joa, ya kabratu naiz, tío. Errasi, Venga, tío, horrengo aztinen enekokin da, ya Joder, está, tío. kriston buen rolloakin egon garela gaur. Que no, venga, ala, ya paso. Venga, agur.